Gaurkoan, idazkera zientifikoan adierazitako zenbakien arteko eraiketak nola egiten diren ikasiko dugu. Hasi aurretik, zer diren eta hauen osaera zein den errepasatuko dugu. Idazkera zientifikoa oso zenbaki handiak edo oso zenbaki txikiak adierazteko erabiltzen den metodoa da. Zenbaki oso luzeak era laburrean adierazteko ere balio du. Zientzian erabiltzen denez, hortik dator idazkera zientifikoa izena. Idazkera zientifikoa modu honetan osatzen da. Batetik, 10 baino txikiagoa den zenbaki bat daukagu. Eta ondoren, bidertzen, 10 ber edozein zenbaki erreal izan genezake. Zenbaki erreal hau, positiboa denetan, zenbaki oso handiak adierazteko erabiltzen da. Zenbaki erreal hau negatiboa denetan aldiz, zenbaki oso txikiak adierazteko erabiltzen da idazkera zientifikoa. Beraz, 10 baino txikiagoa den zenbaki bat bider, 10 ber zenbaki erreal bat. Idazkera zientifikoan adierazita dauden zenbakien arteko eraiketetan, batuketak eta kenketak nola egiten diren ikasiko dugu orain. Batugai guztietan 10en berretzailea berdina denean zein prozedura jarraitu behar dugun ikasiko dugu. Lehenik, biderkagai komuna lortu beharko dugu, eta ondoren, parentesian adierazitakoaren eraiketa egin beharko dugu. Prozedura hau nola aplikatu jakiteko bi adibide hauek ikusiko ditugu. Lehenengo adibidean, 2,5 bider 10 ber 5 gehi 1,2 bider 10 ber 5 daukagu. Kasu honetan, bi batugaietan 10 ber 5 errepikatzen dela ikusten da. Hau da, 10en berretzailea berdina dela bi batugaietan. Ondorioz, lehenengo biderkagai komuna lortuko dugu. Biderkagai komuna bi batugaietan errepikatzen den gai hori izango da. Kasu honetan, 10 ber 5. 10 ber 5 behin bereizita, bidertzen parentesi barruan adieraziko dugu 10 ber 5 hauek kenduta eragiketan geldituko litzaiguken guztia. 2,5 gehi 1,2. Eta hori da parentesi barruan adieraziko duguna. Prozesu honi biderkagai komuna lortzea esaten zaio. Hurrengo pausoa, parentesi barruan daukagun hau eragitea izango da. 2,5 gehi 1,2, 3,7. Eta ahaztu gabe, gure biderkagai komuna bidertzen adieraziko dugu. Ondorioz, batuketa honen emaitza 3,7 bider 10 ber 5 izango da. Bigarren adibidean, 2,5 bider 10 ber 5 ken 1,2 bider 10 ber 5 daukagu. Kasu honetan ere, 10en berretzailea berdina da batugai guztietan. Horregatik, lehenik biderkagai komuna lortuko dugu lehen egin dugun bezala. Hau da, bi batugaietan errepikatzen den gaia zein den, esan beharko dugu. Kasu honetan, 10 ber 5. 10 ber 5 bidertzen jarriko diogu, parentesi artean, 10 ber 5 hauek kenduta, eraiketan geldituko litzaiguken guztia. Hau da, 2,5 ken 1,2. Hurrengo pausoan, parentesian adierazitako eraiketa egin beharko dugu. 2,5 ken 1,2, 1,3. Eta ahaztu gabe, biderkagai komuna ere adieraziko dugu emaitzan. Ondorioz, eraiketa honen emaitza 1,3 bider 10 ber 5 izango da. Dena den, beste zenbait kasutan, batugai guztietan 10en berretzailea ez da berdina izaten. Eta kasu horietan, honako prozedura hau jarraitu beharko dugu. Lehenik, 10en berretzaileetako bat aukeratuko dugu eta gainerako berretzaileak berretzaile horretara egokituko ditugu. Eta ondoren, aurretik ikusi dugun prozesu berdina jarraituko genuke. Biderkagai komuna lortu eta parentesian adierazitako hori eragingo dugu. Hau nola egin ikusteko, honako adibide hau ikusiko dugu. 2,5 bider 10 ber 5 gehi 1,2 bider 10 ber 7. Kasu honetan, bi batugaitan 10 ber 5 eta 10 ber 7 ez dute berretzaile berdina. Ondorioz, horregatik, lehenik 10en berretzaileetako bat aukeratuko dugu. Nik
10 ber 5 aukeratuko dut. Hau da, hau ez dut aldatuko. Eta 10 ber 7 10 ber 5 egokitu beharko dut. Horretarako, kontutan izan behar dugu, zenbaki bati, zenbaki berdina bidertu eta zatitzen badiogu, emaitzan, 10 ber 7 10 ber 5 bihurtzeko, badakigu 10 ber 2rekin zatitu behar dugula. Izan ere, oinarri berdineko berreketen arteko zatiketan, berretzaileen arteko kenketa egin behar dugu. Ondorioz, 10 ber 7 zati 10 ber 2, 10 ber 5 izango da. Eraiketa hauek nola egiten ziren gogora ekartzeko, kanalean eskuragarri duzue berreketen propietateen inguruko bideoa. Dena den, guk emaitzan zenbaki berdina lortu nahi dugunez, zati batean zatitu dugun hori, beste zatian bidertu egin beharko dugu. Hemen, 10 ber 2 zatitzen adierazi badugu, 1,2 zenbakiari 10 ber 2 bidertu beharko diogu. Urrengo pausoan, 1,2 bider 10 ber 2 120 dela adierazi da, eta aurretik aipatu dugun 10 ber 7 zati 10 ber 2 10 ber 5 dela adierazi dugu. Hemen jarraian, behin eraiketa egokituta adieraziko genuke. Lehenengo batu gaia aldatu gabe, 2,5 bider 10 ber 5, gehi eta lortu dugun adierazpen berria. 120 bider 10 ber 5. Orain, ohartu bazarete, bi batu gaietan 10en berretzaile berdina daukagu. Eta ondorioz, jarraitu beharko dugun prozesua aurretik ikusi dugun berdina izango da. Hau da, biderka komuna lortu eta parentesian adierazitakoa eragin. Biderka komuna 10 ber 5 denez, 2,5 gehi 120 egin beharko dugu 122,5 zenbakia lortzeko. Emaitza lortu dugula uste badugu ere, bideo honen hasieran ikusi dugun moduan, idazkera zientifikoan zenbaki bat adierazita egoteko, hemen adierazita daukagun zenbakia beti 1 eta 10en arteko zenbaki bat izan behar da. Ondorioz, 122,5 idazkera zientifikora pasako genuke. Lehenik, 10 baino txikiagoa den zenbakia adieraziko dugu, eta ondoren koma adierazi dugunetik, zenbat pauso eman behar ditugun jatorrizko zenbakia lortzeko adieraziko dugu. Kasu honetan, 1 eta 2, 10 ber 2. 122,5, 1,225 bider 10 ber 2 da, bider 10 ber 5, berreketen propietateak aplikatuz, 10 ber 7 bihurtuko litzaiguke. Eta orain bai, 1,225 bider 10 ber 7 idazkera zientifikoan adierazitako emaitza bat izango genuke. Idazkera zientifikoan adierazita dauden zenbakien arteko biderketak eta zatiketak nola egiten diren ikasiko dugu. Kasu hauetan, prozedura honako hau da. Batetik, berrekizuna 10 duten berreketak haien artean eragingo ditugu. Eta bestetik, gainerako zenbakiak haien artean eragingo ditugu. Hau nola aplikatu ikasteko, honako bi adibide hauek ikasiko ditugu. Lehenengo adibidean, biderketa bat daukagu. 3,25 bider 10 ber 7 bider 9,35 bider 10 ber 2. Batetik, 10 ber 7 bider 10 ber 2 egin beharko dugu. Eta horretarako, berreketen propietateak aplikatuko ditugu. Oinarri berdineko berreketen arteko biderketan, berretzaileak batu egiten dira. Beraz, 10 ber 9 lortuko genuke. Eta bestetik, gainerako zenbakiak haien artean eragingo ditugu. Kasu honetan, 3,25 bider 9,35. 30,38 zenbakia lortuz. Ikasi dugunez, 30,38 bider 10 ber 9 ez dago idazkera zientifikoan adierazita. Honako zenbaki honek, 1 eta 10en artean dagoen zenbaki bat izan behar duelako. Hurrengo pausoa, 30,38 idazkera zientifikora pasatzea izango da. Batetik, 10 baino txikiagoa den zenbaki hori lortuz, eta bestetik, koma zenbat aldiz mugitu behar dugun jatorrizko zenbakia lortzeko, 10en berretzailean adieraziz. 10 baino txikiagoa den zenbakia, 3,038. Eta koma behin mugitu behar dugunez jatorrizko zenbakia lortzeko, 10en berretzailea 1 izango da. Ondoren, ahaztu gabe, bider 10 ber 9 adierazi behar dugu. Eta azkenik, hemen daukagun eragiketa hau egin. Zenbaki hau bere horretan utziz, eta 10 ber 1 bider 10 ber 9 berreketen propietateak aplikatuz. Emaitza, 3,018 bider 10 ber 10 izango da. Bigarren adibidean zatiketa bat daukagu.
zortzi bider amar ber amabi, zati, bi bider amar ber amazazpi. Zatiketetan ere, berrekizuna amar duten berreketak haien artean eragingo ditugu, kasu honetan, amar ber amabi, zati, amar ber amazazpi egin beharko genuke, kasu honetan ere, berreketen propietateak aplikatuko ditugu. Oinarri berdineko berreketen arteko zatiketan, berretzaileen arteko kenketa egin behar da. Amabi, ken amazazpi, minus bost. Eta bestetik, gainerako zenbakiak haien artean eragin behar ditugu. Zortzi, zati bi, lau. Emaitza, lau bider, amar ber minus bost izango da. Orain, ekin lanari. Hurrengora arte.